Egunon, hemen gaude tribu urbano desberdinen artean, beraien iritzia jakin nahi dugu biltzeko gune berriari buruz. Lehenik, Paris Hilton eta bere lagunari egingo diogu galdeketa. Zer diozute gune berriaren inguruan? Bueno, a ver, ¿qué quieres que te diga? Pues es, porque nere estilo alto egia da beraien artean egoteko. ¿Sabes lo que te digo, tía? Gainera nere aitak emandako diruarekin erositako supermodelitoek ez dute atentzioa deituko zulo horretan, ¿me entiendes? Es que oso fuertea iruditzen zait jendeak neri hori egin nahi izatea. Pero ¿qué les he hecho yo? Buah, tía. Claro, bueno, zer diozuzuk? Ez dakizu zer tributakoa naizen, no, tronka? Bai, baina jendeak ez, azaldu ezazu. Bani, jebia naiz. Jebia izatea bizimodu mota bat da, txabala. ¿Tu qué te crees? Pues nire ustean, el zulo ese, ondo irudituko litzaidake por una parte, porque horrela nire supergrupa jotzeko leku bat izango genuke. Pero zulo horretan Justin Bieberren jarraitzaileen inatak egongo dira? Mota guztietako jendea egongo da, ez bakarri mutikoren jarraitzaileak. Bertan zer aktibitate egingo zenituzke? Paz y amor. Baina zer aktibitate? Paz y amor. Eta zure ustez, ze aktibitate? Pues nire ustez, aktibitate desberdineko zona jarri beharko lirateke. Adibidez, kontzertua jotzeko eremuak, erretzekoak, filmak ikustekoak, ordenagailuekin ibiltzekoak, eta azkenik lagunekin lasa hitz egiteko eta egoteko eremua. Ideia ona iruditzen zait, horrela tribu bateko jendeak besteekin erlazionatzeko aukera izango dute. Zuei ideia hau ondo iruditzen alzaizu, Bai, tia, horrela nere lagunekin egoteko leku bat izango dut. Pues que buena, ja badakat taldearekin jotzeko tokia. Nere elefante arroxak kontatu zidan plan hau eta gustatu zait. Claro. Pentsatzen jarrita hartutako erabaki honekin denbora pasatzeko toki bat aurkituko deu. Eta lehen esan deu moduan, pues beste estileko jendearekin erlazionatzeko aukera izango deu. Mila esker guztioi, hau izan da guztia beste bat arte.